Itzekin, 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 itzekin. Kantu honek hainbat esan nahi dituela esango nuke, ez? Alde batetik ekitaldi bati erantzuten dio, korrikari. Bestetik uste dut ere oso presente daukela bizitu dugun garaia edo urte eta erdi ero hau, ez? Orduan horri ere erantzuten dio. Eta bestetik ere uste dut nahiko atemporala izan daitekeela, korrikatik kanpo ere funtzionatu dezaken kantu bat dela. Asko emozionatu gara bideo honetan, bai Sustrai eta bai ni ere, eta emozio asko dago kantuan. Ni ukitu naiz ere abestu dudan momentuan edo sortu dudan momentuan ere bai, ez? Oso gora beratsua izan da prozesua eta kantuan uste dut hori ere ikusten dela, ez? Eta nahiko genuke jendeak ere hori sentitzea edo hori jasotzea. Eta kantu honekin ere korrika egitea noski, ez? Badu indar bat edo ekiteko gogo bat, ez? Bultzada bat bezala ematen du, ez? Hori da korrika azken finean, ez? Harik eta Ane Garziak abestu dute nirekin batera, eta, kriston ohorea izan da, Pirritx Porrotx eta Mari Mototxi kantatzea, eta gero beraien parte hartzea, ez? Hori hiru emakume, erdikoak gara, ez? Sigurok, eta hori, aurretik ditugu gure guraso, gure helduak, eta atzetik gure txikiak, ez? Orduan, ardura hori daukagu, ez? Eta kate horren oinarritik abestua da, ez? Gaurkoan gehien bat eskertza kontua zen, ez? Eskerrak eman ere Aurrizuri, Imarri, Aneri, Anariri, Sustrairi, kanta ederra jarri digutelako eskuartean, eta hitzekin, hitza eta ekintza lortu nahi duen kanta da, bai? 22. korrika honetan Amurri eta Donostia lotuko ditu, pausuz pausu, urratzez urratz, eta euskararen aldekotasun hori bilatuz, eta euskararen aldeko ekintzailetza hori bilatuz.